Kaixo lagunok, gaur nola tolestu zure maindireak erakutsiko dizuet. Oso trebea naiz maindireak tolesten, ondo geratzen dira beti. Orduan, maindireak ondo tolesten badituzu, hobeto sartuko zaizu armarioan. Horretaz gain, aholku honena da esko edo bustita egiten, meagoa geratzeko. Azteko, zure maindireak har dezakezu eta jarri eskuak bi muturretan. Gero, mutur bat beste eskuan jar dezakezu. Eta gero, tolez dezakezu erditik. Hori guztita dago. Hau guztita dago, eskoa dago. Eta ja, zorrotzagoa geratzen da. Eta itxarongo dugu lehorrak izan arte. Hau errazagoa da, muturrak har ditzakezu, eta tolestu bakarrik, baina guztita, horrela geratzen da. Erraza. Hurrengo egunean, hori eginda eta lehorrak daudenean, berriro tolez ditzakezu. Oso mea dira. Eta ja prest dago. Hemen dugu bestea. Tolestuko dugu. Eta aurreko maindirearekin bil dezakezu. Horrela. Eta gero, berdin, burkoko maindirean. Nik burkoko bakarra dauka, baina beste bat daukazu. Sar dezakezu edo horrela berriro. Eta hori da dena. Perfume har dezakezu eta prest dira armarioa gordetzeko. Agur!